prestatu detorri nahi. Beste guren geratu nahi Donostinlo. Da dinot, ez dako libururik. Junei etxeralo. Ez dako libururik, Bermion dakot. Junei Bermiora, jazta. Antzegoen. Listo. Gaur sarrerako prest. Zortzi, Bai, txistiek. Esan, stop nahi zunien. Stop. Lelo okue, ikusta dutena. Naparra medikuaren gana joan da. Mediku anderea, mundu guztiak esaten ditu zain txarra dudala, kiratxa botatzen dudala. Eta zergaitik ezara garbitzen. Garbitzen naiz, baina hilabetera berriro hasten zait. Aiba! Bizarretoak! Datazela gure lehiakidea! Partean naparra, getorri! Garazita libe, Enaiz eta Iban eta Xier. Garazi libe egin barre, gero beste gara naparra tien. Zer moduz neskak? Oso ondo. Oso ondo irribarre derro batekin gatoz gaur bai, zelan ez? Bueno, baina lekotxu hartuta zaudetelako lehiaketan 7. saioa, gure neskentzat. Oso ondo du hau, Garazi? Ondo. Bai, eta zein tentziorekin etorriko gara gaur? Hombre, sakuaren bila. Sakuaren bila? Gaue botatzea, ja. Bueno, bai gero... Bi helburu dira, ja. Ja, bai gero esan diate afari tanda batera baten zariela. Orduen bota ez. Lagunek. Bai, claro. Afari ba, lauren artien, da? No? Dinot? Horrela, mai luze bat jarri, bestela... Ja, behin. Bueno, Garazi libe, udalekoetan lagun eginda, eta ja udalekoetan lagundana bizitzan lagun izaten da. Eta esan duguna, Portugaletetik Garazi, libe zu Gasteiztik zatoz, eta sorte honon neskak eta ongi etorri. Eskerrik asko. Enaitz eta Ibon, igantzi eta lesakatik, Nafarroatik alegia. Zuen defentsarako segundo batzuk hemen, Enaitz. Zure higiene ohituren berri izan nahi genuke. Astean dutxatzen gara... Bai, hilabetera zan, txistie. Bai. Ni egunero. Egunero? Claro. Ados. Ibon? Biharra da honin. Biharra da honin. Naparra da medikoaren dara. Ez da bai Ibon izango. Gurean oraindik, bueno, denboratxo bat badara mazuek iratxi bat ere, lau saio, eta final zoragarriak jokatuta. 1.000 euro irabazi dituzu, besteak beste, hori, 2 hamaikak osatu dituzelako. Urrezko galdera asmatzeko, Enaitz, ze falta zaigu? Sortea, esan orain. Suerte geixio. Bai, ez da. Enaitz da sortearen tesiaren aldekoa, Ibonek dio, bueno, sortea ere ez da. Bi alizin dugula ja... Igual izango da sortea. Ba, igual bai. Bueno, taktika bat daude bai, eta egon. Finala arte bat daude bai, Bantzari gabe. Sorte hon gehiago erakartzeko ritualik edo? Zate dute dutxatzea kendu egiten duela, beraz. Zuko ikusi, animo, Iban eta Xier segun etortzeko, beste napar batzuk. Dinot, naparra doa medikoaren gana, Iban lesakatik. Lesakatik Ibon bezala. Hori da, bi herrikide, ederra, Asier nondik zu? Nizarri gurenetik. Lagunak zarete, bai batez zeuen handrak, lagunek. Nola dau? Gure bikoteak kuadrillakoak dire, Iruñakoak eta gu haien bidez ezagutuak eta lagunak. Oso ondo. Non zabiltz fabrika baten, Iban? Bai, lesakako fabrikan, bai. Kimika lizentziatua zu? Bai, aspaldiko kontuak, kimika hasi eta han hasi nintzen lanean tan urte pila. Zaletasun asko, Iban? Bertsolaritza, antzerkia eta bar? Bai, zaletasuna beti sormen mundua gustatzen zait honi, antzerkia, bertsoa horri biltzen naiz gustatzen zait. Oso ondo, zaletasunen artien 1000 luze? Baitare. Etorreitxik zaudete hemen? Aber, gaurtik aintzinera. Oso ondo. Asier, nork ekarri du nor? Nik bera. Oso ondo. Lanian zabiltz, hezkuntza laguntza eskaintzen. Bai, bueno, kurioso da, nik ere kimika ikasi nuen, baina nintzen nien saritu izan. Ni hezkuntzara pasatu nintzen, bai. Oso ondo, ikastetxeetan ibiltza zara? Bai. Oso ondo, ia gaur sorti dauen, ia sorte onona dauen, eta eskerrik asko tortziarren. Sortea, bai, saria badaukagu, saririk ez da falta, Gaur, jokoan, 80.000 eta 6 euro! Zakua ireki, eta entzuten da txotx, Hernaniko Institutuko lagunak, publikoan! Bikain! Oso ondo! Van Goghen herrikoak, ez astigarragako zan. Astigarrako gara, puntuak biltzen arrasto-sarrasto. Garazi libe, lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Ez dugu asko pentsatzen beregan? Azterketa. Ja, ez da. Enaitzigon? Suertia. Iban Asier. Nagusian. Besarka bat. Gehienak gorrituta aurkituko dituzu.
Semaforoak. Lotxatiak. Begiak. Ia hirugarren gorekin. Bata bestearen gainean gustura daude. Bata bestearen gainean. Mari Gorringoa. Eta zertan? Gerezik. Izoskibola. Bueno, Zulotxoetatik beste aldea ikus daiteke. zuloak dituzte alegia. Gorriak dira. Bata bestearen gainean. Urrengo arrastoa da erantzuna esatea, ja. Bai? Arrazilibe? Marrubiak. Paso? Paso. Iban Asier, Paso. hau zona, literala. Etxea eraikitzeko beharko duzu. Arreilua. Ara. Oso ondo, Ara. Irurogei puntu. Bostatakoak baina iritsi dira. Enaitxibon. Ba, hasi dira batzuk puntuak ibiltzen, iaztuek. Beste horren beste egiten duzuen. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Mota eta jatorri desberdinetakoak daude. Sagarrak. Hizkuntzak. Izenak. Sukaldean aurkituko duzu. Sukaldean. Sukaldean. Zartagik. Adibidez. Sukaldean. Edalontziak. Espeziak. Sagarra ere aurkitu dezakezu bertan. Lehen sagarra erantzun duzu, ba, sagarra ere aurkitu dezakezu bertan. Ospina. Sagarra. Ospina. Barkatu? Ospina. Nola? Barkatu? Ospina. Bai? Ospina! Laurogei puntu! Bikain! Iban Asier, zeuek hasi hirugarren taula, ia puntuak biltzen ditugun. Lehenengo arrastoa. Hitz asko aurkituko dituzu barruan. Hiztegia. Ipuina. Egunkaria. Denagonak. Ez da txantxetarako materiala. Benetan, ez da Kontu serioa. txantxetarako. Liburua. Iritzi artikuloa. Legea. Ondo ezagutzen ditu legeak. Ondo Ibon? Baina ez da legea. Legediak, kodeak. Argibideak. Bai? Konstituzioa. Ia, epailearen azken hitza da. Berediktoa. Epaia. Bai, sententzia, bai. Hirurogeita hamar puntu. Bai. Bai. Goiko epaileek erabaki dute, bai, zuzena zela erantzuna. Eskerrik asko. Hori da. Garazilibe, hartu lekua mesedez. Enaitxibon, gaueko lehenbiziko imintzioak. Ikusteko desiatzen, eh? Oso ondo, bai. Ia zerra, torren demora. Eta horrek egiteko? Baita ere. Bazen? Gitarra. Abeslaria. No. Vale? Ruper Ordorik. Ez. Ba, betarru ba, ondo, bai. Ondo, libe. Beatles. Bai, eta? John Lennon. Oso ondo. Erra. Kaka. Bai, konkretuki. Sakur kaka. Konkretuki. Zirina. Hor gabiltza, eh? Keria. Saliana. Salia kaka. Zerra, bai. Zimarra. Ondo. Bai, Ni bolutzera. Siminuk. bai. Zorri eiaten. Bata bertxiri. Bai, kentzen, bai. Kentzen era. Eta gero zan, bai, hartu lekoe. Bai, ze kendu bakarrik egiten ditugu beste tximeno batzuk. Oso ondo. Hauek, Ze ondo kenduta jan. libean rauden behi ikusi dugu. Bale, iritsi gara. Kontako txutie bonobo die esorre tximinuek. Bai. Bueno, basarratzen die, bi monobo, eme adibidez, basartzen die, da zela ditzen da bi bakiek, bata besterik klitorio ikututa. Ah, Benetan? Zientzia da. Irurogeina puntu. Talaritururu, lagun handia da. Bai, bonoboak. Bai? Nolatzen dakizun, ja ez izu Bitu, batetuko. bana galarragak azaldu dozten baten hau zaun. Eta anagarrak nola dakien, dena dela. Ba, zientzia eta bai, divulgazioa. sexualitatea bai. Hartu lekua, mesedez. Iban eta Asier.
Gaude, haserre baina ea bakeak egite ditugun. Nahi duzten moduan, denbora. Hasi. Jogurra jan. Josi. Bai, Bai, eta? Jostuna. bai, Jostuna. oso ondo. Zan? Janaria. Landatu, Kalauza. hazi, Ez da kalabaza ez. Beste zozer. Meloia. Beste zozer. sandia, Tipula. Ez? Bero, Remolatxa. kalabazina, Baibon. Borobila da. Imintzio batzuk, hor. Atza. Ez? bero, bero. orburu alkatzofa. Erbia. Ez? Errezau. Errezagoa. Erbia, kalabaza. Ostoak ditu. Ostoak ditu? Aza, Ostoak ditu? aza, azalorea, Hirugarrena? Hirugarrena. tenisean jolastu. Ez. Padel, Zinta tenisekoa. latigoa, Bai, zigorra, venga. Esgrima. Nortzutie. inkisizioa, Ez. Ez. Zer da bat, zigor. Nor da Ibon? Apesa. Ez. Epa, hartu lekuen. Baraztidanak esan duz letxugie izan dezik. Letxuga bat, bai. Gladiadorea eta emperadorea ziren. Bai, emperadorearen koroa egin du Ibonek. Bueno, nahi zibon, behar zan irudimen asko hori be bai, asmatzeko, baina batekin geratuko gara, hogeina momentuz zuen markagailuetara. Iban, Asier, errebantxartzeko aukera, imintzioak ondo eginda, bai? Isiltasuna, hartu lekua, mesedez? Bai, isilik egin behar da proba, beraz. Garazita libe bestaldean. Ea, hirugarren errondak zer dakarren, Demora. Hasi. Untxia, elefantea. Ez. Efoka. Bai, bero, Morsa. Morsa. Bai. Morsa, vale. Unikornioa. Indioa. Punkia. bai. Unikornioa. Hilakoa. Bero, Elisa. Ez. Argia, eguzkia. Zer da, Asier? Hilakoa. Jainkoa. Jaungoikoa. Ez. Usoa. Ez. hildakoekin gertu, venga, segi hortik. Segiten. Arimak. Vampiroa. Arimak. Fantasma. Mamua. Mamua eta izututen pertsona. Ez. Eta... Apesa. Zer da, Asier, ez da baitza? Evidentea. Ekartzen dauzena, mamuak Bai. ekartzen Nola dituena. zentzai horri? Aquí ez dakit. Mamu zaina. Erdia. Medio. Bai. Hartu lekue. Oso ondo, Asier. Zer da hau? Zer da hau? Komunikatzen duena zuzena edo ez? Bai. Guk, mediuma ez dute esan. Mediuma esan dugu guk, Baina, guk esan dugu, baina, bueno, konektatzen duena, bai ez da? Ontzat emango dugu? Bai! Mediumak zer dio? Itxaron. Hernani, zeue gladiadoriek, baietz, eskuegora, ontzat emoten du. Da berantz, ez. Bat, bite, iru. Eba, badanak, joera, osando, bai. irurogina puntu! Ondo, asmatuta zegoen, baina zirku Ondo. apur bat eitxerren. Ondo. Ondo, eroglifikoak, grazilibe, danak asmatzeko prest? Bai. Bai noski, lehenengoa denpora. Turismoa baino nahiago dut, Ondantza. Ondartza. ondartza, oso ondo? Dantza bat ikusten du, dantza bat ikusten du. Dantza, eta aldaketa egin, eta ondartza. Erre hori enegaitxik aldatu, ondartza, oso ondo. Dantzaria zarete gainera, ez da? Gauean bakar. Bueno. Ez da momentu txarra, dantzarako. Ondo? Bestiek zubiganeku gauien, edo... Eizu inoiz, Ibon eta Iban, zubiganeko dantza? Esakan? Ez. Ez? Nik txikia nintzela, bai, txikia nintzela. Guau, Iban zoragarria. Zubiazpikoa? Zubiazpikoa hobez kontatu. Alegia, bai. Ba, eroglifiko bat, beste bat, garazitelik bentsat, denpora. Dena ondo ikusi du. Ate Bai. arteriak. Ate? Ate... Arteriak ez bestie, venga. Artezainak. Bai, bale. Eta, istilon alderantziz irakurtzen dugu, ate eta zainak, markatuta, ate zainak, oso ondo. Istripuzorra atera da artezaina, uste dut, Museo baten atarian dagoena, artezaina da. 150 puntu saritan, ez, 100.
Zalantziakot, altzuz galdetuko beste bat. Oi. Alkondaria edo jerseko zatize da? Alkondaria? Bi geruza dira, bai. Bai, azpitik. Ez que batzutan, kuellu bakarrik eukitzari batzuk. Naiara, jantzite digo, Naiara! Bale. Ez que... Naiara. Trukito hori gustatzen zait. Ja, Jerse bat da, bai, emoten da alkondarie. Trampantojo moduko bat, ez da? Ez, ondo, bale. Enaiz Ibon, eroglifiko batzuk. Zure enaiz, kamiseta da? Bai. Urduritu egin ditutu, lasai, Lehenengo eroglifikoa dator, tempora. Abeslari ezaguna da... Rihanna. Bale, oso ondo! Anari abeslari ikusten dugu eta silabaka jarrita daukagu, eta tri aldatu eta Rihanna. Oso ondo? Etorri zaila batean, Anari, please don't stop the music. Kantatzen, Bertxio bat, Ondole, oke, please don't stop the music. Zetarekin. Zetiarra, noski. Enaiz Ibon, bigarrena denpora. Non daramazu bitxia? Mamu... Bale, mamua, bai, zer egiten du? Bei... Zer egiten du mamuak? Bu... Bai? Bu? Bu... Zer gehiago? Bu, non daramazu bitxia? Bularrean. Bai. Mamu hori agertzen da askotan, bu egiten du, eta larrean dago, bularrean, oso ondo. Harri, egun puntu zuetzat ere. Iban eta Fier, eroglifikoetarako prest? Bai. Bai, egon beharko. Lehenengoa denpora. Behatzean sartu zait? Zer da? Ezpala? Oso ondo? Bikain! Ez, keinu hori egiten, ez. Askotan hartzen da, eta balari, be hori pegaitxik ordezkatuta pala, ezpala. Oso ondo? Zizu bizian, Bai, estrena ona. Oso ondo? Bigarrena, denpora. Odolak garraiatzen ditu. Zer die? Zertzuk dira? Amonak. Bai, egin erabilketa. An. Non? Anez. Anemonak? Anez. Hormonak. Oso ondo! Esku horrek era ezberdinetan seinalatzen du batzutan, beste batzutan hor kasu honetan, amonak akendut amonak, hormonak. Oso ondo? Hormonak, eta markagailuak, egun puntu! Hernaniko institututik atorriko ziren. Publikoan ere hori da, Hormonak ekarri zuie? Bai, klaro. Hormonak ekarri dituzueta? Bai! Ez zarrian! Ekarri ditugu. Zazpikitxo bat, jaski? Oso ondo? Kafe makinara, ez dakit, buelta asko egiteko zalea zaren Egunek dakotez. Bai. Askotan gertatzen da, parean daukazuna, han hasi da, kafe ordaintzen, xentimo bat, 2 xentimoko txamponetan, segulako pilaketak. Bueno, alakorik gertatu ez da dein, andoaingo udaleko kafe makinan diote, mesedez, ez sartu bat eta 2 zentimoko txamponak, auto hilarrak sortzen dira eta. Hilarrak joaten dira batean, 2 hilar, ze gaur lan asko, eta bueno, bantze kafetxo bat eta auto hilarrak. Ez dakigu broma den, propio egin duten, nahi gabe, animo, andoain, eta txalo bero bat, zure asko. Egizara lagun? Hormonak, bai, eta hauek ere ausart, zaude, Miluzeko eskua bestearen nahia oso ikusita dago, guk egin nahi dugu, eta institutotik datoz, ez da kristau eskola hauena, baina egin nahi dugu errezatu. Errosarioa botatzen den bezala, Miluzeko eskua. Orduan, hementxe daukagu Biblia idatzia, 1, 2, eta 3. Berriro, azkarrago. Oso ondo. Amen! Aleluia! Eta agertu da! Miraria! Aleluia! Eta batean agertu da komodina. Graziaz betea. Grazi libe. Prest? Bai. Ekin ba. Ez da egia izango, dio enuntziatuak. Entzun? Ai gaua, zer dezu, isiltasunean. Ze filmetako trailerrean entzuten da abesti hau? Ane, 20.000 especies de abejas, gelditasuna ekaitzean edo 5 lobitos.
20.000 especies de abejas. Azken eszenan be bai, daia kantu entzun, nin hor ja negarrez hasi Ahí está, nintzen. lehertu ja. Pelikule dana itxabaten, daia kantuarekin ja negarre. Oso ona. Garazi libe. Nola zuen izena? Euskal Herriko azken hartzak. Bamse, Winnie, Camille, Beorn... Camille? Zondo? Camille Estrem. Camille Estrem, bai, lasterketa, ondo. Zenbata? Ari gara. Hirugarrena. Non jaio zen Anika Barain aktorea? Bergaran, Ataunen, Errenterian edo Donostian? Errenteria. Rebotea. Donostian. Oso do. Pe batzuk. Entzun, zer ezkutatu dugu kantuan? Guztia, hiltzia, txar guztia, gutizia. Txar guztia. Azteko. Hiltzia. Hiltzia. Gelarre. Seguragoa. Kantuz, kantu. Ia ba. Ez da egia izango dio enunziatuak. Denak ere ernei badazpada. Eta segi. Bizkaiko zein eskualdetan dago Ondarroa. Uribe kostan, mehatzaldean, Lehartibain, Busturi aldean. Lehartibai. Bai ala bai. Erre. Azalpena, Idoia Torregaraik, Ixa aplikazioan. Twitterren idatzia. Zenbat egunetan eman zion bira munduari globo aerostatikoan Fedor Konyukovek. 10. Hola, aukerak entzun gabe. Meka. Oso ondo. Ikain. Jo, basea arriskutsua. Ba bai. Enaitzi bon. Willy Fogg hasieratik dakizulako iritsiko dana. Bai, Bai, ezta? Fedor ja. Abiatu zen. Askatu nahi? Ez. Nola esaten da ekaina, sakanan, garagarrila, bagila, arramaiatza edo garila. Bai? Garazi libe? Bagila. Bagila. Garilla. Azken aukera? Bai? Garagarrila. Vale. Oso ondo. Zeta. Askatzeko aukera bikote, komodina jokoan. Saiatzeak ez du zigorrik. Bai? Nahi duzuenean. Iban Asier, saiatu nahi duzue, bikote? Bai. Guazen ba? Turista gazte bat ikusi dut paperezko mapa bat zabalik. Zuzena da? Oso ondo! Komodina, zuentzat! Guau! Bai ditzion lehenengo errebotean, lortu dute, oso ondo? Enaitzibon, zeguna izango da bigarren eskua, eutxi, puntu bai komodinari. Eskuak dio, igandean bazkaltzeko. Zein leize da argazkikoa? Postalagua, Zugarramurdi, Arrikrutz edo Mendukillo? Zugarramurdi. Errotea. Arrikrutz. Beste errebote bat. Mendukillo. Oso ondo? Teletra. Entzun hau, Enaitzibon. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen. Nola jarritzen du abestiak? Pixka bat, tabale pixkat, ez da gehitxo, ura eta pintxo, pixka bat ez mutxo. Pixka bat ez mucho. Pizka bat ez mutxo! Zinbestekoa gure kantute egian, Ondo. Ze ikasketa egin zituen Lauasetak? Zuzenbidea, medikuntza, teologia, filosofia. Medikuntza. Ez. Teologia. Bai. Estepan Urkiaga Lauaseta. R letra. Beste galdera bat. Enaitz, Ibon.
Guinness errekorraren arabera, zenbat trafiko kono desberdinez dago osatuta munduko kolekziorik handiena? 115, 127, 158, 156. 158. 157. Oso ondo? Sekulakoa, denak parandati bueltan bildutakoak. Badago ohitura hori, Bai, gero ze, bai. Senak agintzen du, hau etxera eraman behar dut. Burun jarri, bai. Enaitzion, entzun! Ze filmetako soinuan da jotzen saiatu da txirularia? Robocop, The Rock, Matrix, Misión Imposible. Misión Imposible. Zondo. Gaizki jotako txirula bat, barregarria da hori, Zaite. Gaizki jotako txirula bat beti barregarria. Bai. Igandean bazkaltzeko, sukaldean izeneko webgunetik jaso dugu hau. Saiatuko zarete? Askatzen edo beste galdera txuet? Bikote? Beste galdera bat, orduen. Nola du izena maskaradetako pertsonaia honek? Kantiniersa, marexala, zamatzaina, laborarisa. Libezain. Marexala. Zamatzaina. Libez, baietz, buruarekin. Oso saiatuko zarete askatzen? Iban Asier? Jatekoa izango da legia. Igandean bazkaltzeko zer? Iban Asier? Bai? Bota. Bueno, a ver. Zapo matraiak saltza berdea patatekin. Berdean patatekin. Zuzena da? Oso ondo! Bigarren kogoina! Zapoa, itxas zapoa izango da, ez? Espero. Jan behar izan da. Espero. Iban Asier, bitik bi, hirugarrena ere zuentzat, akaso? Zuenetik abiatuta, lehenago edo geroago jakingo dugu. Zein margolari dena zen argaziko etxea? Picasso, Velázquez, Sorolla edo Dalí? Dalí. Oso ondo. Zer da kadakaseko txia? Han museoa ere, ez da? Bai, ederra. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Zein hitz ez dugu entzun, Arro Herri abestian? Asko entzun ditugu da. Kukulu musu, kuko, koko edo kokoriko. Zein ez dugu entzun? Koko. Kuko. Oso ondo. Aurrera. Ere batzuk? Nola esaten da, enbata, orion, uara, adoia, txirimiloa edo beulea. Iban Asier? Zederran bata argazkian ikusteko, Bai, bizitzeko baino. Ze beldur. Iban Asier? Beulea. Errebotea. Uara. Adoia. Txirimiloa da. Batzuk, aurrera. Eta musika. Bera, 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 hey, hey, hey. Gure kaia zita. Giro, Momentu horretan, nola jarraitzen du kantak? Ori, gori, gori, mugi, bai. Gira, bai. Bai? Goria. Gori, gure jaia zita. Aiora zea maiz, ez da? Giro, aiora, bai? Oso ondo? Goazen dantzatzera. Eta Hernanikoak, bai, hau zer da? Ez hautzen zoie? Betizu kluba? Ez, Gure garaiko kontuak, dena dela. Nire garaiko kontu. Bai. Askatu nahi duzu, Iban, Asier? Ez. Zer kendu dugu argazkitik? Lorontzia, farola, motorra, seinalea. Nik errekurtu beste zerbait. Bota, zer? Bota.
Edo zer? Farola. Hori ez. Motorra. Seinalea. Lorontzia, zenba? Asko daude baina, falta. Iban Asier. Zein da argaziko ondartza, laida, barinatxa, saturraran edo gorrondatxe? Iban Asier. Saturraran. Bai? Barinatxa. Bigarren errebotea. Laida. Leiden. Zabitza fin, Atxa ez da Leiden. Te. Zazpigarren errondara. Zein albumetan dago Gatiburen Musturrek sartu kantua? Zoramena, zazpi kantoietan, Askematia aske bizi edo EH distopikala. Bai? Bikote? Bota erantzun bat. Zoramena. Ze disko hau, Lehenengo diskoko, lehenengo kanti esan. Hau Musturrek bera. sartu alkondari, hori zen zorameneko lehenengo singela. Nahiko argituta esaldia. Iban Asier, hirugarren komodinaren bila. Saiatu nahi duzu, Bikote? Eo! Aurrera orduan. Bai. Zenbat ikusle sartzen dira gehien ez ere San Mamesen? 35.000, 40.000, 47.000 edo 53.000? 47.000. Errebotea. 53.000. Oso ondo. Eta eskatzeko aukera orain. Garazi Libe, komodina jokoan, bakarra litzateke zuentzat. Vale. Entzun, erantzun, barnean, kanpoan, hitzak oihartzun. Zuzen? Bai! Komodina! Oso ondo! Markagailuak zein da zuzenaren aurretik ikusten ari zarete 220 eta komodina Garazik eta Libe 380 Enaitz eta Iban Asier 210 eta 2 komodi. Olatuka gure hernaniarra gau pasuek. Ondo, Lehenengo erronda, adidanok, gauza asko jokoan. Kirolari profesionalak dira, izan dira. Joseba Iraola, Joseba Arzak, Joseba Etxeberria, Joseba Beloki, Joseba Albizu, Joseba Siron, Joseba Eskurdia, Joseba Usabiaga, Joseba Amonarriz, Joseba Saldua, Joseba Olagarai. Garazi Libe. Joseba Beloki. Txirrindulari, oia, gure Joseba. Joseba Iraola. Mendi lasterketetan. Joseba Eskurdia. Pilotaria. Garazi Libe. Joseba Siron. Benetan? Iruñeko alkatea? Enaitz Ibon. Joseba Etxeberria. Etxebe. Futbolaria. Iban Asier. Joseba Albizu. Txirrindulari oia. Enaitz Ibon. Joseba Munarriz. Hondarribia Arraun elkarteko patroia. Iban eta Asier. Bi komodin ditugu, ezta? Ba, komodina. Komodina erabiliko dugu. Trukean erantzun zuzen bat. Joseba Zaldua, futbolaria. Joseba Usabiaga. Ai, zer aukera izan duzuen. Korrikalari oso fina, baina ez profesionala. Xavier bai, txirrindulari bai, Iban Asier orain bai. Bai, komodina. Bueno. Claro. Joseba Arzak, futbolaria. Euna puntu. Enaitz, Ibon, zeban txanda, azteko behintzat. Aktore edo telebistako aurkezleak dira, bigarren errondan. Nerea Iriarte, Nerea Gorriti, Nerea Alias, Nerea Mazo, Nerea Reparaz, Nerea Riola, Nerea Izagirre, Nerea Elizalde, Nerea Mujika, Nerea Garmendia, Nerea Nevado. Nerea Alias. Gora. Gero, egin eurida. Gero ora. Iban Asier. Nerea Garmendia. Aktore aurkezle. Garazi Libe. Nerea Mazo.
Goazenen hasi zen, itxason ere ikusi dugu. Zoragarria, Mazo? Nerea reparaz. Albistegietako berri maila. Iban eta Asier? Nerea Mujika. Gerediaga elkarteko presidentea, Durango Gazoka antolatzen aritzen da. Errondatik kanpo, Iban eta Asier? Garazi libe? Nerea Izagirre. Futbolaria Tolosarra, Realean. Enaitz, Ibon? Nerea Iriarte. Bertatik bertara saioan aurkezle eta kazetari. Informatiboetan orain, beste diba bat Euskal Herrian. Planto egiteko aukera, Enaitz eta Ibon 50 punturekin. Edo bestela aurrera goaz eta panel osoa egiten saiatzen gara. 50 puntu, hartu edo ez? Planto. Planto. 50 puntu zuentzat. Ondo. Nerea Nevado, futbolaria genuen leguzkanpo. Jugada ona, 10 puntu aurretik. Jarri zarete, 3. errondan, Iban Asier, Gipuzkoarrak dira. Jesus Maria Etxeberria, Paco Etxeberria, Juan Carlos Etxeberria, Bakartxo Etxeberria, Idoia Etxeberria, Garbina Etxeberria, Joseina Etxeberria, Aitziber Etxeberria, Ainhoa Etxeberria, Peio Etxeberria, Imanol Etxeberria. Joseina Etxeberria. Ataundarra. Apa Joseina? Ainhoa Etxebarria. Ainhoa Ondarrutarra? Bai. Jesus Maria Etxeberria. Hau Iruñekoa berriz. Iban eta Asier? Idoia Etxeberria. 20 punturekin planto edo aurrera goaz? Ez daukazu ezer galtzeko? Aurrera. Aurrera. Beste izan bat? Imanol Etxeberria. Bergararra. Futbolari oia. Aitziber Etxeberria. Saustarra. Euskal idazlea. Iban Asier, bota, aukera, kakatxoak arra dago. Garbina Etxeberria. Oso Bakartxo Etxeberria. Ondo Aindarra. Vale. Peio Etxeberria. Hau nafarra da! Paco eta Juan Carlos, bai. Eta marka gailuak ondela beratu dira. 220, Garaztik eta Libek, Enaitz Ibon 230, 560, Iban eta Asier. Lastima! Zuek ere pena izango duzu, Garazi Libe? Dia. Baina horixe du jokuak. Bai. Arriskatu, batzutan ondo ateratzen da. 10 punture geratu gara. Bai. Aregi, horrek esan nahi du, besteak beste, gaurko lanak ere oso fina egin dituzuela, Baina gailendu dira, Nafarrak gaurkoan, pozik Garazi, 7 saio hauetan bizitakoarekin. Oso pozik. Bai, ez da? Bai. Garazi negarrez hau zapurtxu bat. Ni ez. Ez, emozionatuta, agur esan behar dizugulako. Bueno. 1.275 euro irabazita, horrek ere malko batzuk eragin ditzak, Bai, horregatik dira. Bainera, horrela ez ustean pasada, baina Libe jakin du Joseba Belokiren bizilaguna zarela. Bai. Ez daukazu, etxe txarrik orduan? Bueno, bere hobea da. Bale, ados. Eskumina berari eta bueltatu nahi duzunean, bikote. Esango dugu, hemen udalekoetan ezagutu zirela, Garazi eta Libe. Bin eskatile, gazte, ze jantzi, ze zoragarriak izan zareten, dazte derra izan dan, 7 programa hauek zuekaz pasatzie. Haupa neskak, haupa zuen neskak! Aitortuko dizuet, nik gaurko sailkapen fasea irudikatu dut western baten takera zerbait. Ibon eta Iban elkarri begira, lezakar bakarrarentzako lekua dago, plato honetan. Eta azkenean kabitu dira biak, Ondo? Enaitz eta Xirra adamenetan, guk ez daukagu hemen rollo txarrik, zuek ere ez, da? Ez. Momentuz? Iban pentsakor? Bai, nik uste dut hain parentesi bat egin bardula, ongiera onten gara, minio guain. Hoi sokatira dator. Hori ba. Bai, orain leia dau. Este parentesi bat zabalduko da hemen, bizkorri biltzak omeni, parentesi honetan. Eta zuek, Enaitz eta Ibon, erantzuten hasita ados. Hartu balekua, sokatira aragoaz. Denbora.
Ze herrialdetan jaio zen Van Morrison musikaria? Inglaterran. Irlandan, zein bi kolore ditu yin eta yang simboloak? Xuria eta beltza. Ondo. Zein udalerritan osatzen da Errobi ibaia? Bai? Zuberoa. Donibane Garazin, zer jaso duzu MP3 bat bidali badizut? Audio bit fitxera. Audio bat. Urtean zenbat aldiz izaten da modaren astea Milanen? Birritan. Birritan, bai. Zein herrialdeko matrikulak ditu BR izkiak? Iban Asier. Ze herrialdetako matrikulak ditu BR izkiak? Bretaña handia. Brasil, zein da unibertsoaren erdigunea heliozentrismoaren arabera? Eguzkia. Eguzkia. Zein mendetan jokatu zen lehen aldiz Super Bowla? Amerikako estatu bat. Zein mendetan 20garrenean zer zuhaitzen loreari deitzen diote Sakura Japonian? Patanoa. Gereziondoari, zein musika talderekin lotuko duzu Abbey Road kalea? Country. The Beatles, zein herrialdetan sortu zen rokoko mugimendu artistikoa? Frantzian. Frantzian. Zein da Nafarroako basamortu itxurako parke naturala? Bardeak. Zuzen. Zein mendilerrotan dago Urrestei mendia? Pirinetan. Anboton, zenbat aste ditu normalean urte batek? Erantzun? 100. 52, isa sarea zer da? Sare sozial horizontala edo vertikala? Vertikala. Ez, horizontala. Zein urdarotan lanatu? Darramatu baitu! Ni nahi nuen honek pixka bat jarraitu zezan. Okerra, horizontala da, Argi gera da. Eta darramatu baitu, zer moduz mutilek? Gure veteranoak zarete? Bai. Etorriko zarete, langa goian ustera, urrengo programan? Bai. Venga, urrengo arte, hau pastuek! Ondo, Iban eta Asier, Iritsi gara gaur? Ustekabean. Leku hartu eta aurreraino, Finalera, lehenbiziko saioa eta lehenbiziko finala ez da martxatxarra. Horrek esan nahi baitu, bueno, diru pixka bat gutxienez, etxera eramango dugula. Pixka bat gutxienez. Eta asko jota, Erne, 80.000 eta 600 euro! Aritu dira gaur, ze zut egin hauek? Egin dute dantza, txalo, errezatu. Hernani Institutuko gure ikasleak apasuek! Ondo. Hormonak ekarri dituzte. Hormona egarri dituzte. Ondo, etxekuek, gurekin bat egiteko momentua aplikazioaren bidez jolas egingo dugu guztiok batera. Iban Asier, azkarrenak etxetik, zuek zuzenenak izan beharko zarete. Aukerak daude zuzentasun horretarako, egiaztapenak, eta bar, baina amaikakoa beharko dugu turrezko galderaren, erantzun zuzena 80.000 euro hoiek banatzeko. Zer, urduri? Pixko bat bai, pixko bat. Nilen baino gutxiago. Ondo, ja, helburuak betetzen guez. Bai. Ondo, orduan ez dugu estoparen seinalearen aurrean estop egingo, aurrera guez. Ondo? Ze esan nahi ote du, ilazkik horrekin. Iban Asier. Hiruki formako trafiko seinaleak dira denbora. Sakangunea bai edo ez. Sarrera debekatua. Lurjauziak. Tunela. Pasatzen utzi. Zubi mugigarria. Kaia. Argia piztu. Bide lasterra. Hegazkinak. Atxeden lekua. Egiaztatu, amaikakoa kokatu eta gero. Eta... lau akats. Hiruki formako trafiko seinaleak. Bai edo ez? Ez hori ongi dago, bai. 40 segundu aldaketak egin.
Bi akats. Hobetu dugu. Beste bi akats. Egiaztapena egiteko azkar mugitu eta egiaztapena egin. Azkar, egiaztatu? Aldaketa egiteko aukera oraindik, Denpora. Harrapatu gaitu, Iban Asier? Denpora horrek, urrezko galdera. Informazio orokor gisa sailkatuta daude bi. Zeintzuk, denpora. Lanak eginda, Iban Asier, urduri. Nabaritzen da. Bai. Hiruki formako trafiko seinaleak. Eta egia naiz eta jakin, zalantzak sortzen direla horrela galdertuta, Sakangunea, bai, hirukia zuzena da? Inguruan errepideak zuloak izan ditzakela. Ohartarazten du, triangeluak, bai. Sarrera debekatuta, stop. Ez. Zirkulo formakoa da. Lur-jauziak, hirukia. Lur-jauziak maiz gertatzen diren eremu baten berri ematen duenek, hiruki forman. Hegazkinak. Bai. Inguruan aireportu bat dagoenean, erabiltzen den seinalea. Argia piztu. Osondo? Zirkulo formakoa da, hau. Ez hirukia. Argia piztu esate baterako tunelera sartzera bazoaz. Ez da tunela hirukia. Lauki zuzen edo karratu formakoa baita. Kaia. Hirukia. Bidea kai batera edo ur korronte batera isurtzen dela ohartarazten duen seinalea. Pasatzen utzi. Lekure matera iristen zera nien eta pasatzen utzi, esoa zu. Hirukia da? Bai, pasatzen utzi eta zubi mugigarria. Bi seinaleak hiruki formakoak eta kontrara bide lasterra atxeden lekua. Ezezko eromuan jarri beharrekoak. Urrezko galdera. Iban Asier, €175. Ondo, zialdo bokadile bat Iban? Bai. Ondo, sagardoarekin gainera. Ondo. 1.000 euro irabazteko aukera. Urrezko galderaren erantzun zuzenarekin. Informazio orokor gisa sailkatuta daude bi. Zubi mugigarria eta kaia, diozu ezuek. Zuzena da? Bide lasterra eta tunela ziren, hau zuek! Iban Asier, orokorrean ondo. Gaur iritsi, €175 irabazi ditugu. Segi horrela bikote, hau zuek! Zuek, ez uki pasatzen inori miluza bilarretarriko baralako. Zuek!